puntu ezagun bateko koordenada geografikoak jakiteko, egin behar duguna da hurbiltzea irudia zenbat eta hurbilagoa izateko. Demagun, kalkulatu nahi duguna, Sestaoko Las Llanas futbol zelaiako erdiko puntua, haren koordenada geografikoak jakitea. Horretarako, hurbiltzen gara, hau da, Sestaoko Las Llanas futbol zelaia, eta hemen ikusten da erdia. Koordenada geografikoak jakiteko, hautatu behar dugu hemengo ikonoa, txintxeta itxura duen ikonoa, eta behin sakatuta kokatu ikonoa gu nahi dugun justo puntua. Hau da, futbol zelaiaren erdiko puntua. Behin eginda, hemen aurkituko ditugu puntu honetako latitudea eta longitudea. Kasu honetan, latitudea izango da 43 grado, 18 minutu, 38,75 segunduko iparraldekoa, eta longitudea izango da 3 grado, 0 minutu, 35,30 segunduko mendebaldekoa.